Joder, reflejo baitek. Brillantea, liburuetan. Bai, eta justu lehiuan. Esan nion bilatzeko seskara feria, daia edo pixaren zate... Ahora una tercera.
Pink Floyd eta Handi martela. bai, esango, Argazkira komentuko da? Eso. Bueno, non, hemen zaudeten hori eta pantailan bestaldean zaudeten hori. Honea? Aurra hitzei. Vale. Bueno, jakinek liburu berri badakar, jakin irakurgaiak bilduma historikotik esango dugu, 51. alea, eta, bueno, gure artean komentatu izan dugu, ezta? Bueno, jakinentzat eta edozein argitaletxentzat liburu guztiak dira bereziak eta garrantzia dutenak, baino guretzako honek badu garrantzi berezia edo ilusio berezia egiten digu, ezta? Bueno, Josia Azurmendiren azken liburua. Pixka bat laburtzeko liburuan zer esaten duen, ez? Eta tituluak ere pistan bat ematen du, ezta? Europa bezain zaharra, ez? Nik uste dut denok entzun izan dugula, agian esan ere bai, eta sinetsi ere bai, ez? Nazionalismoa bidaiatuz sendatzen dela, bai? Eta hori, bueno, euskaldunoi edo euskal abertzaleoi edo abertzaletasunari oso sarri nolabait esan zaion gauza bada, ezta? Eta Josek, liburu honetan nolabait demostratu nahi du, nazionalismoa bidaiatuz sendatzen dela hori justu kontrakoa gertatzen dela. Munduan barrena zabiltzala eta topatzen duzuna dela nazionalismo mordo bat. Berak dioenez, nazionalismoa estatua bera bezain unibertsala delako. Eta, bueno, hau da pixka bat ideia nagusia da, eta horren gainean, kasu honetan bidaia gogoeta pentsamenduaren bitartez, kulturaren bitartez, arkitekturaren bitartez, egiten duen bidaia bada, hain zuzen ikusteko, Europako nazionalismoek ze sustrai kultural dituzten, eta sarritan defendatzen den 19. mendeko nazio-estatuen eraikuntza horrek sustrai sakonagoak dituela, eta esan bezala, estaturik ez dugun herrioi, egozten zaigun hiperrabertzale izate hori, Europaren oinarrian eta Europako estatuen oinarrian horixe dagoela, ezta. Josia Azurmendi ezagutzen ez duenak, lehengoarra da ezagutu ezala eta irakurri ezala ze merezi du, ezta. Gutxienez kasik 60 urte argitaratzen, eta dagoeneko honako hau 42. liburua du, 118 liburu zati, 523 artikulu, 45 argitaldaritan, leku askotan, zabaltasun handiz. Eta, datu zehatzak dakarzkit, hain zuzen jakinen atarian bere obra osoa dagoelako Donoren eskura. Beraz, erraxa da Azurmendiren idatzietara iristea. Eta bere begirada, azken 60 urte hauetan, begirada filosofikoari humanitatearen esparru guztietara zuzendu du. Uste dut ez zaiola bat bera eskapatu, ezta? Etika, politika, historia, kultura, hizkuntza, literatura, komunikazioa, artea, natura, zientzia, biologia, teknologia, eta bai. Esan dezakegu euskal pentsalari oparoena, sakonena eta zorrotzena dela, edo gutxienez oparoenetako bat, zorrotzanetako bat eta sakonenetako bat. Eta Euskal Herriaren aldeko pentsalaria esango nukenik. Eta horremestez, pentsalari unibertsala ere bai. Eta beste batzuen artean, koloso bat esango genuke. Gogoratu, bidatu biografiko, alde batetik filosofia modernoko, EHUko filosofia modernoko katedradun erretiratua dela, beraz bere karrera akademiko luzea eta emankorra egina duela, jakin taldeko kide historikoa, eta baita ere 56ko belaunaldiko kidea. Nolabait 36ko Espainiako gerra osteko lur mortu hartan hizkuntzaren herrigintzaren berpizkundea den oinarria jarri zituen belaunaldi horretako kidea. Eta uste dut berak bere burua bi taldetasun hauen barruan ikusten duela eta hortik esplikatzen duela bere ekarpena ere.
orain esku artean dugun nazioa, nazionalismoa, gai hauek oso sarri ikertu ditu, bere lanean konstante bat izan dira, eta hainbat liburu ditu, importanteak, gai hauen bueltan, batzuk aipatzearren, espainolak eta euskaldunak, Espainiaren arimaz, historia arraza nazioa, hizkuntza nazio estatua, eta beste hainbat. Jakin irakurgaiak bilduman argitaratzen dugu, esan bezala 51. Liburua, eta, aipatu nahiko nuke, Joxe Azurmendik berak sortu zuela bilduma hau, okerrezpan hau 1997an, eta bera izan dela oraintsu arte, azken urtera arte, bilduma honen zuzendaria. Eta, bilduma hau da pixka bat, pentsamendua eta filosofia zabaltzeko bilduma bat. Bai, obra propioen bitartez eta baita ere itzulpenen bitartez. Berdin klasikoak edo garaikideak. Liburua apailatzeaz eta hitzaurre egiteaz, Aritz Azurmendi, jakineko lankide arduratu da. Lan hau egiteko pertsona egokia, besteak beste, Joxe Azurmendiren gaineko doktore tesia egina duena, eta hain zuzen, gainaz, Joxe Azurmendi eta nazioaren inguruko doktore tesia, ezta? Eta, berari emango diotitza, berak dakielako ondo, Joxeren ekarpen berri honek, zer dakarren. Oso ondo. Ez egin mikrofono karri berdan, hola xo. Eta kiratuko. Vale, oso ondo. Esan bezala, Loreak, esan du liburuak bazula lan pixkat apailatzen, edo. Ze liburua bera osatuta dago kapitulo desberdinez, seguruna garai eta testuinguru desberdinetan idatzi zituena, Joxe. Nabaritzen da, batzuetan autoreren bat irakurri ala hartutako oharrek eman diotela ezordura kapituluari, beste batzuetan agian bidaian zebilela edo bisita turistiko kulturalak eginez halako katedralari hortik abiatuta idatzi duela kapitulu hori. Orduan, 10 kapitulo hitzaurrea daude liburuan, eta kapitulo horiek bakoitzak gai bat jorratuko luke. Gai desberdina eta testuinguru desberdinetatik sortua. Baina egia da, denek jotzen dutela Erdi Aroko edo Errenazimentuko garaira, eta denek jorratzen dutela Europako nazioren baten funtsezko gai edo motibo kulturalen bat. Denetan ezin gona sartu, baina batzuk aipatzearren, adibidez kapitulo oso polit eta interesgarri badauka Shakespeare-i buruz. Shakespearen obra diferenteetan naziotasuna, estereotipazio nazionala nola egiten den, nola loriatzen diren ingelesak eta nola mespretxatu frantsesak, halako karakterizazio nazionalak erakusten ditu. Beste bat Dante, Petrarca, Maquiavelo izeneko kapituloa da, eta han 3 idazle ernazentista hauei dedikatzen die, hain justu erakutsiz, nola italiartasun kontzientzia bat baduten, eta nola Italiari zerbitzua egin nahi dien kulturatik, hizkuntza lantzetik, bakoitzak bere autoen bitartez. Eta aurreraxeago Dubellei idazle frantsesari buruzko beste kapitulo bat ere badu, eta hor erakusten du Dubelleik nola hizkuntza frantsesa landuz, Frantziarekiko maitasuna zabaldu nahi zuen, idazleak nola bultzatzen zituen latina utzi eta hizkuntza bulgarean, frantsesean idaztera ura kultibatzeko, eta justu hori egin nahi zuten gainera, Petrarca eta mende batzuk lehenagoko autore hauen ispiluan, erakusteko Frantzia hobea zela Italia baino. Hau da, bazeuden, badaude liburuan lotura keinuak kapitulo batetik bestera. Naiz eta 10 gai desberdin izan itxuraz, badago, eremu konpartitu bat kapitulo guztien artean. Ze esan nahi digun Azurmendik liburu honekin, saiatu naiz hitzaurrean halako interpretazio bat egiten, esango nuke hasteko erakutsi nahi izan duela nola Europan Erdi Arotik ateratzean, Errenazimentuan eta modernitatean zehar nola egosten joan diren topiko batzuk
nazioen gainean hitz egiterakoan. Nazioek euren buruei buruz hitz egiterakoan eta beste nazio batzuei buruz hitz egiterakoan. Eta hor nahiko topiko ezagunak topatzen ditugu, Urrezko Aroarena, barbaro eta zibilizatuena, edo zibilizatu eta zibilizatuagoarena, norgehiagoka horrena, erromatarrak inoiz garaitu gabeko herria izatearena, guzti horien zantzuak erakusten saiatzen da Azurmendi kapitulu horietan. Eta apunte txiki bat, azpitituluan, hain justu topoi, topos hitzaren plurala dena, horregatik dago sartuta, topiko horiei referentzia egin nahi dielako, erakutsiz Europan bazegoela, modernitate hasieran edo, naziotasunari buruz aritzerakoan, halako topikoen repertorio bat, gerora, mendez mende bisitatu joan dena, intentzio eta balio desberdinekin. Oso modu ederrean daude gauza kontatuta, Josek badaki ia astuna izaten ere eta exhaustiboa liburuetan, baina liburu hau gai da oraintxe katedral gotikoen arkitekturaz aritzeko, gero Shakespearen lanak ironiaz eta umore finez iruzkintzeko, eta aurrena egiteko antzinateko idazki baten historia kultural eta historiografiko bat. Orduan, oso begirada anitza dauka, eta dana graziaz eta oso modu ederrean kontatzen. Eta agian merezi du, nazioaren gaia bera, edo nazioaren gaiari buruz eduki dezaken diskursoaz gain, aipatzea liburua bera ariketa humanista bat dela. Jorratzen dituen gai askorengatik, daukan ezagutza klasikoagatik, eta nola jazten zaituen kontuan hartuta liburua irakurri ahala, esan daiteke, ariketa humanista bat dela, gaur egun humanismoak edo humanitateek duten leku bazterreko horri kontrari nahiko lioke. Gero, liburua Joseren obran kokatzen hasi ezkero, esan dudana, ez da agian beste batzuetan egin izan duen bezain irakurketa exhaustiboa, Volksgeist edo Renanen liburu lodikote horiek, baino nik gehiago hartzen diot espainolak eta euskaldunaken traza, adibidez. Kapitulo motxak, gaia ere antzekoa, idazkera nahiko jostaria, bizia. Hortaz, zentzu horretan espainolak eta euskaldunaken zentzuan topatuko ditugu azterketa kulturalak, lehenik eta behin erakusteko naziotasunaren fenomenoari buruz ze agerpen egon diren kultura errenazentistan edo, eta bide batez, gogoeta horien bitartez, gaur egungoa ere gogoetatzeko gakoak emateko. Nik uste dut joku hori nahiko bistakoa dela. Jose duela 5 mendeko gauzei buruz ari da, baina ari zaizu esaten, hau aspalditik datorren zerbait da, eta horrexegatik gaur egun ere badu bere relevantzia, aldaketak aldaketa, eta matizak matiz. Eta hor badago autu bat, nazioari eta nazionalismoari buruz hitz egiterakoan, ez murriztekoa nazio ideia edo 19. mendeko estatu nazioaren forma konkretu. Hemengo akademian eta Espainian nahiko dogma zurruna da hori, edo izan da edo, egia da nazioartean beste esparru batzuetara, ikerketa kulturaletara edo historiara berara zabaltzen baduzu markoa, Joseren ikuspegia arruntagoa izan daiteke. Baina hemen, esan bezala, dogma nahiko estua izan da hori, eta nik uste Josek erakutsi nahi duela, dogma hori pixka lasaitu ezkero ikusten dela beste jarraitasun batzuk, diferentziak autoemateko ere beste begira bat daukazula, ikusiz Erdi Aroan nola irudikatzen zuten euren burua literaturan talde batzuk, edo komunitate kultural batzuk, nazio batzuk, 19. mendean nola, gaur egun nola, segida horri begiratzeko proposamena ikusten dut liburua. Eta ikustu hori baliagarria da, ez iragana berrinterpretatzeko bakarrik, baita etorkizunera begiratzeko ere, zeren guk nazioak lotzen baditugu modernitatearekin eta 19. mendeko testuinguru jakin horrekin bakarrik, nahiko kamuts gelditzen zaigu tresneria gaur egungoa aztertzeko. Aldiz, ikuspegi zabalago horrekin jokatzen badugu,
errazago antzeman ditzazkegu, ze lotura egon diren, hizkuntzak beti izan duela pisuren bat, imaginazio kultural horretan, botere harremanak beti egon direla, idazleak idazten jartzen direnean, gogoeta egiten jartzen direnean komunitateaz. Esan nahi dut, jarraitutasun horiek eta etenak ere, edo aldaketak ere, identifikatzeko ikuspegi zabaldu interesgarria dela. Eta batez ere interesgarria da ikustea nola gogoeta hauek eskura datozen modernitate eta globalizazio osteko garai honetan ere. Hau da, kontutan hartzen badugu kontua modernitatea, baina lehenagotik datorrela, modernitatean forma konkretu batzuk hartu dituela, ondorioa da modernitate ostean ere beste forma batzuk hartu eta bilatu beharko zaizkiola. Eta nik uste dut hori horretarako tresnak eman nahian ari dela. Liburuaren intrahistoria pixkat egiteko, originala bidaltzearekin batera Josek esan zigun, ez dakit gaur egun gai hauek interesatuko diren, edo topatu dituelako, edo ari hasi denean bere obra lehendik idatzi eta argitaratu bezuzkan gauzak begiratzen, zalantza sartu zitzaiolako ia gai hauek Shakespeare, Tazito eta germanismoa edo dena delakoak interesatzen ote ziren. Eta nik baietz esan nion, begiratu aurretik, eta gero begiratzen jarri nintzenean, halako gauza bitxia gertatu ziren. Adibidez, Tazito eta germanismoaz kapitulo bat dauka, eta Netflixen Barbarian serie bat dago, justu mito, motibo kultural, gai horri buruz. 3. denboraldian uste, hau da, guain dela 4-5 urte argitaratu zen lehenengoz. Shakespeare buruz ari dela, King Henry bosgarrena obra aski xehetzen du, eta obra hori oinarri hartuta The King pelikula dago Netflixen baita ere, 2021an, 19an argitaratu zen. Eta Joanna d'Arc ere tratatzen du Josek, eta Joanna d'Arci buruzko 2 pelikula daude, Bruno Dumontek eginak, 2017an bata eta 2019an beste. Hau da, ematen du, Azurmendik gogoan zeuzkan irakurketa gai hauei buruzko kezkak, gaur egun ere bisitatzen direla. Hau da, topiko hauek nahiko bizirik daudela. Eta ziur aski, azken 3-4 urteetako itzulera hau ez dela hutsetik jaiotzen. Globalizazioaren hilkanpaia gentzun ala, komunitateak, zapalduak eta zapaltzaileak eurak ere ari direla pentsatzen zer da gu egiten gaituen hori, ze jarrera hartu behar dugu gu egin izan gaituen narratiba, kontakizun, topiko nazional horiei buruz. Eta hor oso eskura dator liburu hau, erakusten duelako garai batean ere topiko horiek ze funtzio izan duten nazio ezberdinen arteko harremanak antolatzerakoan edo historia nazionalak kontatzerakoan. Hau da, nola baliatu izan diren auzo herriei barbaro deitzeko topiko hauek norbera goititu alizateko, eta hor akordatzen nahi Josep Borrellek nola esan zuen Europa jardin badela eta inbaditu egin nahi dutela. Topiko hauek belarre jarrizkero nahiko erre sentzuten dira. Nola sortzen diren norbere historia edo loria nazionalen etikak askotan norbere konplexuak estali nahian, nola bilatu izan diren topikoiek Frantzia, nola baliatu izan diren topikoiek Frantzian, Alemanian, eztabaidatu edo hitz egin ahal izateko zerk egiten duen momentu honetan gaur egun Alemania, Frantzia, dena. Eta hori da, agian gogoeta nik liburu honetatik ateratzen duena. Zer pentsatu ematen duela, Josek jorratzen dituen topos hauek guztiak hain modu garaikidean agertzea Netflixen bertan edo produkzio audiovisualetan, ustez nazioen gaia aspaldi bukatu behar omen zuen. Agian ez errenazimentuan bezain harro, ez 19. mendean bezain erasokor, baina narratiba hauek aktualizatzen ari dira, hotzilago, agian indiferenteago, baina justu nazionalismo banalaren funtzioare hori da. Narratibak aktualizatzea, ariko espazina bezala. Orduan,
egoera interesgarria da, ikuspuntu honetatik begiratuta, eta nik uste Azurmendiren lanak ematen dituela tresna batzuk egoera hori, hau da ez iragana bakarrik, baizik eta globalizazio osteko krisi egoera hau irakurri ahal izateko. Ohi duen eran Azurmendik ez du ondorio borobilik ateratzen, baina pentsagai asko eman bai. Eta batez ere erakusten du auzi horiek ez direla gureak bakarrik, naiz eta herri zapalduek izan ditzaketen berezitasun edo kondizio ondamentu batzuk, eta ez da iraganeko kontuak ere. Igual tituluari referentzia eginez esan beharko dugu Europa bezain zaharrak direla, eta horrexegatik gaudela bizi-bizirik gaur egun krisian dagoen Europa honetan. Aurrera begira inguru dengoetan bada aurkezpen edo... Bai, igual, interesan, Durango ingo deu solasaldi bat liburu aitzaki hartuta, orduan, liburu beha aurkezteaz gainera nahi izan deu, Aritzek esan duen bezala, Jose iragana zaida, baina gaur eguna zaida, eta aprobetxatu nahi deu, bai gai hauek eta baita ere, Joseren ekarpena, filosofo gazten eskutik ateratzea. Orduan, Mikel Urdangarin, Joseren gainean tesia amaitzea duena, eta Laitza Aizpuru, markatu. Jose eta bere belaunaldia, Txiardegi eta ben gainean asko ikertu duena. Eta orduan, bi horiek nolabait nahi dugu baita ere, agertu, Joseren ekarpena, gaur egun zertarako balio digu, zer pentsatzeko, edo zer pentsarazten die, pentsalari gazte. Eta hori, Durango ningo dugu abenduaren 8an, mai inguru solasaldi bat, liburura mugatu gabe, pixkat zabalago jorratzeko. Badaulako beharra, segurazki, gure aurreko belaunaldi pentsatu eta ekarri eta idatzi eta borroka duten guzti hori ere, zabaltzeko eta segida emateko. Olantxik. Nahiko, ez? Bai. Pues ya está.